Maixo onda, artistek, artistentzako sortutako arte eventua, non unibertsitate barruan egindako lanak kalera aterako diren. Elbururik garrantzitsuena edo da, bi bereizten diren bi parte lotzea. Alde batetik ikasleak direnak eta karrera orain bukatu dutenak, ez? Ba, eurak klasean eta unibertsitatean lantzen dituzten lanak bertan ez geratzea, ez? Eta kalera ateratzea, ez? Ba, hormak botatzea eta menditik jeistea, ez? Eta fakultatea mendipuntan dago, eta ta bestaldetik San Francisco eta Bilbozarreko espazio ezberdinak be, ba, ezagutzera eramatea. Osa, euren artean link bat eratu. Auzo honetan egonda, ba, askotan pasatzen da, ba, jente hasta lasartzen, ba, komplikazio soziala dela eta edo. Orduan, nahi duguna da, ba, hori, espazioiek zabaldu, eta ikasleak direnekin eta elkarrizketa bultzatzea.